Herri honetan pendiente daukagu gogoeta bat, dala segurtasun publikoaren ingurukoa. EH Bildutik arduragatik eman nahi izan dugu eztabaida hori, gogoeta hausnarketa hori egin nahi izan dugu. Izan ere, badaude galdera batzuk erantzun bat merezi dutenak, ez? Gaur egun Euskal Herri osoan badauzkagu 23.000 polizia eta Europako estadistiken arabera 6.000 polizi inguru euki beharko genituzke. Galdera horri erantzun bat eman behar zaio eta joan behar dugu transizio batera nun horrelako kopuru injustifikatu batetik beste kopuru ajustatuago batera pasatzeko urratsak ematen ditugu. Ez hori bakarrik, baizik eta baita ere funtzioak aztertu behar dira, polizi bakoitzak zein behar duen, polizi batzuk erreplegatu behar dira, beste batzuk euki behar dute izaera nolabait espezialista edo integrala, baina beste batzuk proximitateko edo gertutasuneko funtzioa bete behar du eta guk pentsatzen dugu horretarako udaltzaingoa prest dagoela Euskal Herrian zerbitzu hori gauzatzeko. Horiek dira ondorioak, ateratzen ditugunak jardunaldi hauetatik, nun entzun ahal izan ditugu beste esperientzia batzuk, Irlandatik, Eskoziatik, Quebecetik, Kataluniatik etorritako jendea entzun ahal izan dugu, eta jardunaldi hauetatik ateratako ondorioak baliagarriak izan daitezen, bai gure lan egiteko, bai eztabaida hau, sozial mailan emateko eta baita ere urratsak eman ditzagun segurtasun eredu egokiago, justuago eta arduratsuago bat martxan ipinteko.